Beraiek Europako Zelozaborreko mugimenduko kideak dira, bideo bat grabatzen etorri dira ona, eta galdezka ditugu, ez? Gipuzkoan zerraia etorri dira eredu ezberdinak ikustea, eta Tolosan nahi zuten jakin nola funtzionatzen duen edukiontzien bidezko bilketa sistemak. Pixka bat esplikatu diegu nola eta zergatik ezarri genuen sistema hau, nola funtzionatzen duen eta ze emaitza ematen nahi den. Uste honen bidez erreportaje batekin nahi dutela, eta horren bidez, pixka bat eredu jartzen dute Gipuzkoan azkeneko legealdian, 4 urteetan emandalako alde handi bat, bai zifratan eta baita sisteman behan, eta orduan eredu gisa jartzen gaituzte, Gipuzko orokorrean eta Gipuzkoan dauden bilketa sistema ezberdinak. Mankomunidadetik bai esan, gutzat nolako esperientzik ez, oso aberasgarri dira, eta nik uste bai erakuste egutela azkenen ja ez Tolosalde mailan edo Gipuzko mailan ez, zabaltzeula guk indako lana, eta dala eskertza baita ere, ja maila handiago baten ez, kasu hontan Europa mailan ez, kontutan hartuta Europa Zero Waste osatzeuela Europako herrialde ezberdinetako kideek, eta Tolosako eredu bat beraientzat baliagarri izatea beste herrialde batzutan de sistema hau martxan jarri ahal izateko, gutzat egia esan oso aberasgarria eta pozgarria da, ezta? Estamos aquí por hacer un vídeo, por grabar un vídeo, y Zero Waste Europe nos preguntó de hacer un vídeo, entonces estamos aquí en Guipúzcoa porque es un buen ejemplo de Zero Waste. El ejemplo de Guipúzcoa, de verdad un buen ejemplo. Entonces estamos aquí por grabar un vídeo y después de este vídeo lo vamos a difundir por toda Europa para mostrar a la gente que es un buen ejemplo que marcha très bien, marcha de verdad bien.